Mendira joatea gauza ederra da, baina lasai ikas daiteke euskal mendiez izer ditu gabe ere. Zenbat mendi daude Euskal Herrian, zaila da esatea, baina mendiak.eus webguneak 2500 jasotzen ditu. Mendirik altuena hiru erregeen mahaia da, izenak Nafarroako, Aragoiko eta Frantziako erregei egiten die erreferentzia, Aintzinako erresuma horien mugak bertan elkartzen baitziren. Auña mendi altuagoa da, baina Tontorra ez dago Euskal Herrian behar non baizik. Kretazeoan altxa ziren Pirineoak, ordukoak dira Euskal Herriko mendi askotako harriak ere. Aiako harriak asko zaharragoak dira, Irun, Lesaka eta Oiartzun artean daude, ez Gipuzkoako Aia herrian. Aia mendia ere ez dago Aian, Nafarroako Agoitz herrian baizik. Berangoko Urkogana da Euskal Herriko mendirik basuena, 84 metro ditu, sute batek ezagutarazi zuen ordura arte inguruko bizilagunek bakarrik ezagutzen baitzuten. Mari euskal mitologiako jainkosa nagusia da eta hainbat euskal menditan bizi dela dio kondairak. Anboton leizea ere badu, Mariren koba izenaz da ezaguna. Etzaizkizu hankak nekatu ez da?